Maitenisaren inguruan arituko gara gaur eta horretarako Lekaenea klubaren egoitzara hurbildu gara. Azken asteetan jakin dugunez, Irun Kirol Galan izendatuak izan dira, bai klub honenaren izendapenaren barruan, baita bi kirolari individualki, kirolari honenen izendapenaren barrenean. Horietako bi, edo kirolari horiek, Ángela Rodríguez eta Iker Martínez dira, eta gaur, hain zuzen ere, Iker Martínezekin egonen gara horren inguruan solasean. Kaixo, Iker, zer moduz? Kaixo, ez nun espero, azkenean hemen maiten izan jolasten ez, Mhm. konparatzen dizute kirolari oso handiekin eta oso pozik nago nominazioekin. Eroxeago aipatuko dugun izendapenarena, baina aipatuko dugu ona etorri garela gaur ere partida duzuelako, ez? Eta asteburu aritzen zaretelako zuen ligan jokatzen lehen mailan aritzen zarete, orain dela urte dexente. Nola doa 2024 denboraldi hau? Oso ondo, ez? Hasi ginen lehenengo bi postutan, eta talde guztiak oso konpetitiboak dira, azkenean liga oso gogorra daukagu, baina orain asteazkenean galdu egin genuen partidu garrantzitsu bat, baina laugarren gabiltza sailkapenean, 12 taldeengatik, beraz, Europako postuetan gaude, eta opa dugu hurrengo urtean Europa jolastea, eta nahiko oso plazerra handia da klub honetan jolastea. Aipatu dugu aintzinetik zurekin, ez? Klub honek 20 urte daramatzala lehen mailan jokatzen, eta agian haunitzentzat ez da hori ezaguna, edo haunitzek ez dute jakinen, ez? Lekaenea maitenis kluba lehen mailan aritzen dela, eta gainera emaitza onak lortzen, eta zuk aipatu bezala, Europako txapelketarako, edo txapelketa jokatzeko, ez? Txartel horren bila, eta iaia eskura duzuela. Hori, ez dakit, azkenean zuek lana egiten duzue, ez? Egunerokoan, hemen klubean eta jokalari gisa, baina aitortza, kirol gutxitu bat denez, ez da berdina, ez? Edo konparatuz ez bertze kirol batzuekin, noski aitortza ez da gauza bera hori. Nola sentitzen da, edo nola sentitzen da jokalari bezala eta klubeko kide gisa? Ohituta gaude, baina, gu jarraitu behar dugu lanean, berdina egiten, eta, errekonozitzen gaitun lana, beti da, urtez urte jarraitu, egunez egun jarraitu, eta, azkenean, sari hauek bezala, ez, azkenean ondo egiten duzunean denbora desenten, azkenean gauza hauek iristen dira, naiz eta pixkat lan klandestinoa izan, eta ez den, eta, kirola ez da ezagunena, ez? Aipatu dugu, ez, Irungo Kirol Galara nominatuak izan zaretela, Irundarron sari hori lortzeko, bai, lortutako emaitzengatik, baina baita, aipatu duguna, ez, egunerokoan hemen egiten duzuen lanagatik, eta, Irunera bertze kirol mota bat eskaintzeagatik, Irungo jendeari, eta gainera goi mailako kirolari eta goi mailan aritzen zareten kirolariekin, ez? Aipatugu alde batetik, zu eta Ángela Rodríguez zaretela izendatuak, kirolari onenaren saria irabazteko, batez ere, Espainiako txapelketan, bikote mistoetan, 3. izan zinetelako, ez? Brontzezko domina eskuratu zenutelako 2024an. Nola izan zen txapelketa horretan 3. gelditzea? Honetaz baitz egin nuen beste medio batekin. Zan lehenengo aldian ni berakin jokatzen nuenean, beraz, ez nuen espero, ni deportiboki denbora ez oso honean etortzen nintzen, baina, eta bera ere, mentalki ez zon, prestagian, Espainiako txapelketa bat afrontatzeko, beraz, 3. postu hori izan zen, magikoa, ez genuen espero, gainera Espainiako lehenengo irabazien genuen laurden finaletan, beraz, txapelketa oso handia egin genuen, eta aurrengo astean ere badakagu berriz, jolastuko dugu 2. aldiez, baina
Urte honetan zailago izango da, pertsonalki, arazoak izan ditugulako, beraz, baina, ehuneko ehuna eman behar dugu, eta badakigu, arriskutsua garela, eta nivela badakagula, beraz, eman behar dugu guztia, eta, izango dena, baina pareja ona gea, eta, nik uste dut aldo gula, baina zaila izango da. Aipatuzu lehen aldia zela elkarrekin jokatzen zenutela, hori ere garrantzitsua da ez, nolabaiteko prestaketa egitea, kirol mailan, baino bikote bezala ez, elkar ulertzeko eta talde bat osatzeko ez, aurkariaren kontra hori ere, esatzen dut kontuan hartzen duzuela ez, bikoteak osatzerakoan edo prestatzerako momentuan. Bai. Baina, esan dizun bezala, aurreko urtean, magikoa izan zen, beraz, ez dakit, Espainiako lehenengoak ziren, laurden finaletan galdu zenuten Europako txapelketan, beraz, baina, berak eta ni talde oso ona osatzen dugu, uste dut, eta konpenetrazio handia dakagu, beraz, naiz eta lehen aldia izan, nik uste dut ere, talentu asko dakagula, beraz, horregatik pixkat konpentsatzen da, guzti hori ez. Aurten bigarren aldiz jokatuko duzu elkarrekin, horrek ere lagunduko du ez, honeko badakizue, posible duzuela, aipatu duzu ez, maila duzuela sinetsi behar duzue, eta naiz eta zaila izan, saiatuko zarete hortan, eta pentsatzen dut, albezain edo alden mailarik onena ez, emanen duzuela. Bai. Uste urte honetan gaude 8garrenak, zer rankinean, Espainiako rankinean. Baina, aurrekoak edo atzekoak ez dute jolastu haien artean, beraz, gu dakagu hori geure favorean. Baina, azkenean doblesa, bikoteka jolastea, da, hori, esaten ez dena zuek, ez, konpenetrazioa. Eta badaki, egon behartzea denbora guztian adi, eta baina, normalean badakizunean zer egingo duen zure bikotea, orduan errazago da jolastea ez, eta automatismo gehiago sortzen dituzu, beraz, errazago da. Ederki, horrez gain, aipatu dugu ez, klub bezala ere, izendatuak izan zaretela, klub honenaren saria irabazteko, batez ere, edo zerrendan aipatu duten bezala ez, emaitza bat jarri dute eta hori aitzakitzat hartuta ez, eman dizuete izendapen hori, baina, eguneroko lana ere pentsatzen dut aitortza edo aitortuko dutela horrekin ere, bino, aipatu dute, Errege Koparen edo Errege Kopako final erdira ailegatu zinetela, beraz, hori izan da pixka bat aitzaki hartu dutena, klub honenaren sarira ez izendatzeko. Horrela izan zen, nola joan zen Errege Kopa edo nola izan zen hori? Privilegioa eduki genuen, ligako lehenengo lau postuetan bukatzen badezu lehenengo zatian, orduan Errege Kopako lehenengo fasea ez duzu jolasten, eta laurden finaletan sartzen zera zuzenean. Beraz, urte honetan ere lortu egin dugu, justu 3. gelditu egin gira, lehenengo zatian, beraz, laurden finaletara zuzenean sartzen gera. Errege Kopa da, azkenean ez da liga bezala, baina, oso gogorra da ere, azkenean, agian nazional gehiago jolasten dute, baina, azkenean, guztiak berdea egiten dute, beraz, opa dugu 10 egunetan ere beste domina bat ekartzea, zaila izango da, baina, uste dut urte honetan pixkat abaniko hori ireki dela, ez daude talde hain potenteak, aurreko urteetan bezala, beraz, uste dut urte honetan lortu dezakegula, eta, ea finalera iristen gehan, hori oso pozik jarriko luke entitate guztia ez. Baina, ez dugulako inoiz lortu, eta azkenean teledeporten ere ateratzen dutela, beraz, saiatu egingo gara ez. Hori da, ikusgarritasuna ematen dizue, eta pentsatzen dut, lehen urteko emaitzak hartzen dira kontuan, Irungo kirol galarako, baino berretsi dituzu ez, lehen urtean lortutako
bueno, helburu horiek edo, ez? Espainiako txapelketan izanen zaretela berriz ere, Erregekopan ere, azkenean, erakusten duzue, zentzua duela, ez? Edo zentzu gehiago duela, bueno, sari horiek jasotzea, ez? Eta aldi berean ere, bueno, zu Donostiarra zara, baina Irunen entrenatzen duzu, eta hemen eramate dituzu, bueno, urte pila bat, ez, lanean, esatzen dut, sari horiek ere, hemengo klubaren parte gisa, berezi ere izaten direla, ez, jasotzea, dominez edo aparte, bertakoek saritzea edo aitortzea egiten duzuen, egunerokoan egiten duzuen lana, hori ere berezia izanen da, eta, bueno, indarra ere emanen du ez, aintzinera segitzeko, lanean segitzeko, eta albezain, bueno, albezain bertze ez, maila emateko lanean segitzeko ez. Bueno, azkenean, bueno, ni bera esan duan bezala, Donostiarra naiz, baina, bueno, hemen dara matzat 2019-tik, beraz, ja, urte desente dara matzat, eta egonkor, oso ondo nago. Gainera, bueno, klubarekin eta beraren balorekin asko identifikatzen naiz. Eta, bueno, ja, urte honetan, ja, bueno, saiatu egingo gera berriz guztia berresten ez, baina lan handia jarri egin behar da. Eta, bueno, badakigu ere, naiz eta lan handia jarriz, azkenean konpetizioa egun bat edo bi egunetan jolasten dela, beraz, badakigu ere konpetentzia oso handia dela, eta, bueno, saiatu egingo gera ez, guztia berresten, eta, bueno, badakigu espektatiba zein diren, urte honetan, beraz, bueno, iritsi egin behar gera, 10 egunetan, Erregekopa, eta, bueno, Espainiako txapelketa, individualak eta doblez, eta zetan, eta, bueno, ilusioekin eta gogo askoekin, baina, bueno, ere badakigu zaila izango dela eta kontzientzian eraman behar dugu. Bukatzeko, dagoeneko aipatu dituzu pixka bat zeintzuk izanen diren hurrengo erronkak edo ez, aurten lortu nahi dituzuen helburuak, baina aipatu duzu, alde batetik Espainiako txapelketa izanen dela, Erregekopa, ligan ere ez, besatzen dut helburu batzuk izanen dituzuela. Zer izanen duzue, hurrengo egunetan edo zuk pertsonalki zer izanen duzun begiz jota, hurrengo epe motzean, hurrengo asteetan, eta, bueno, aintzinera begira zer izanen zen, ilusio gehien eginen zizuna aurten lortzeko ez, edo jokatuko duzunaren arabera zer izanen zen nahiko zenukena lortu. Bueno, Espainiako txapelketan urrun iristea, hori pasa bat izango litzateke, baina badakigu zaila dela, beraz, bueno, espektatiba kontrolatuekin ez, baina Erregekopan ondo egin dezakegu, gero liga jarraitzen dugu lagarren postuan, ondo gaude, beraz, egon behar dugu lehenengo 6 postuetan hurrengo urtean Europa jolasteko, beraz, jarraitu egon behar dugu gaur dakagun partidua oso garrantzitsua izango da, 3. aurka, osake, beraz, oso garrantzitsua izango da gaur irabaztea, eta, bueno, daramatzagu ja 2 urte Europari gabe jolasten, azken 2 urteak zikloa aldatu egin duguna, zera jokalari bat 16 urte egon da hemen eta jun egin da, baina, bueno, oportunitate berri batzekan eta jun egin zen, baina, bueno, jarraitu egin behar dugu, eta nik uste dut aurten dakagu, posibilitate asko jolasteko Europa, baina, bueno, jarraitu egin behar dugu ligan, eta hori da, azkenean 22 partidu dira, bigarren zatia hasi egin dugu eta pixken, eta, bueno, 7-8 partidu geratzen dira, beraz jarraitu egin behar dugu lanean, eta lehenengo 6 postuetan egon, eta, bueno, hurrengo urtean Europa jolastu, ni uste dut hori ilusio asko egiten dugu jokalariei, beraz, bueno, hori saituko dugu. Ederki, mila esker, Iker, gaur hona gonbidatzeagatik, hau dena kontatzeagatik, eta noski zorte hon. Eskerrik asko zuei.